Aupa, kaixo, Joko Ona podcastean zaude, ze moduz, ongi etorri danoi EITB podcasten entzuten ari bazara kaixo, eta Gazteako YouTubeen ikusten ari baldin bazara bote, ba, hortxe, ingotzu gola, kaixo, kaixo. Hola, Salvador, kaixo? Kaixo. Ze moduz? Ondo, ondo. Venga, beste bat, beste kapitulu bat, gogotxu gainera gaur pixkatu gainera gatoz, eh? Borrokarako prest. Ba, eldarekatu bardia gauza asko. Hori, hori. Loren nekare bilela baitia, ze moduz, az, Lore. Hemen zuok ozta berikusitxe, ba, beto. Ondo, ez da. Gaur, bueno, bada gai importantea. Pixka serio jarriko gara, baina, bueno, hartuko zagu, humoriaz bebai, ez gara, hemen negarrez jarriko, lan baldintzei buruz, kulturaren egoerari buruz hitz egin nahi dugu, prekarietateari buruz hitz egin nahi dugu, kultura, ez dakit, momentu honetan prekarioa dan edo zer. Hortaz hitz egitera goaz, beraz, kareta? Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lorenekane Bilela Beitia. Kulturaren egoera zuek ondo ezagutzen duzu, eh? Ni baino asko hobeto. Momentu honetan Euskal Herriko kulturan egoera prekarioa da. Bai. Momentu honetan eta momentu guztitan, eh? Galdera hau oso obioa da, badakit. Neretzat bai. Egin beharrekoa. Baina egin behar da, ze gero konturatzen zea jendeak uste dula, eta ez dakit, bueno, badakit pasatzen bai, zuela, bai. Ze... Bueno, konversazioetan eta batean jendeak uste du aberatsa zehala. Eta bueno, nire lehengo datua izango da. Ni naiz nire kuadrilan segurazki diru gutxien irabazten duen pertsona. Lehengo datua. Baina nire inguruan uste dute aberatsa naizela. Ezaguna zara, aberatsa zara. Ez? Igual. Bai, hori da. Hori da, lotura. Eta Lorezuk, zelan ikustezu? Ba, bardin. Bardin. Ba, urte asko... musika munduan eta ikusten dut ba, bueno, nik ikusi dutenetik ba, ez dut ikusten aldaketarik egon dan egoera honegaz, bai, eske ni hasi aurretik be egoera prekario baten bizi zen gara, ni hasi nazenean be bai eta gaur egun be bai eta orain pandemiagaz ba hobetu beharrean ba txarrera joan da eta nik ez dut ikusten hobetuko danik. Ez. Edo behintzet ez, emetik eta etorkizun labur batean. Oso... Kultura beti izango da, lehengo moztuko duten, beti izango gea, nola izango gure ikuskeraz, prescindibleenak. Beti lehengo gauza, lehengo guraiza, kulturatik. Beitu pandemia gaz, super prescindible izan gara, eta gero jentea etxean gauz giltzapetute eta segitzen dugu etxean, kultura kontsumitu. Musika, pelikulak, liburuak, eta hori nonok sortu behar deu. Baina, que le demos días. Pandemiak ondo gogorraztin jo dau kultura, aurretik ere, hola esan, egoeratan, eta oso egonkorra, eta bueno, bazuen ikuspegi hori nahiko pesimista da. Gurera... realista, barkatu. Realista eta pesimista, bale. Bai, eta ikusunerako pesimista, gaur egun realista. Vale. Sí, gaur egun da buena. Hori da. Eta horri buruz hitz egiteko gonbidatu bat daukegu hemen, zuek ondo ezagutzen duzuen gonbidatua gainera. Katxalin Bárcena, J. Martina taldeko kidea hementxe da. Kaixo. Katxalin. Bai, ez gaguna berbetan igual redoble bat edo zeu. Alfombra gorri bat edo jarri behar zuzen. Zemo duz, Katxalin. Ja, bastante urtu dira nahi, alfombra gorri. Pungitorri. Ez, hemen etxien bezala. Bai, aber gitxe gora bera, ez? Betxi gara, betzat, bai. Guk hilabete honetan baskari itxu beteku batera. Baskari familiara. Hori, importantiak die baskariak, betzat, ospatu, zeo zer ospatu. Zuke, ba, galdera iguala ingo dutzute, zuk nola ikusten duzu kultura Euskal Herria, prekario? Ba, nik esango neuke, Lorek esan duen moduen, ez dala gaur egun bakarrik pandemian ondorioz prekarioa dan zeo zer baizik eta orokorrean nik esango neuke kulturgintzan lan sektorea de Euskal Herrian ba bueno bastante segonkorra dala, bastante baldintza eskasetan jokatzen duela bebai nik esango neuke zure produktuan merkaturatzen dozunean, pues hor muga batzu dauzela, nik uste dut hizkuntzak bai badeko lazer ikusie, horre euskerak muga batzu dekoz merkatu hegemoniko horren barruen produktu bat gehiago izeteko, hor duen, bueno, hor dauz nik uste dut baldintza batzuk jokatzen daurienak ez, eta gero bebai, esango neuke, batzutan pentsetan, oza, evidentemente etorri gara iten berba kulturaren inguruan, eta horre sektore honen inguruan, baina batzutan pentsetan dugu
baldintza prekarioetan bizi garela, kulturgintza da dediketan garelako, eta igual, nire ustez, hor, buelta emun barko jakon, eta pentseu, egoera oso jodidoa dala momentu honetan, sektore askotan, yeah. Eta igual ez dala kulturara dediketan garelako, baizik eta testu inguruen... Gizartea bera, bai, ja, prekarioa dalako. Rentabilidade ekonomikoa ez dekien gauzak, pues horretaz, zukizan zuen moduen prestindiuten dalako, edo, bueno, pues batzutan dauzelako muga batzuk, eta horrez basa sartzen, ba, kanpoan zauzela, baina beste sektore asko moduen, ez? Nire kuadrian adibidez, ni, oza, danok gauz jodida. Oza, ez dakizean esan, oza. Eta sektore ezberdinetakoak zari. Bai. Bai, baina kulturari exigitzen jako zerbait, ez? Igual, beste sektore batzu ez jakin hain beste exigitzen, ba, pandemian kasuan ikusi zen, ez? Ezinbestekoak zarie, baina aldi berian, bueno, gero zuen egoera ikusita, ez dutza bukazurik egiten, ez? Orduan, hortaz bekonturatu behar gara, ez? Konsumitzaileok baita. Nik uste bai. Dut, kulturak beti daukala alde bat militantea dena, eta beti egingo degula lan pora bora el arte literal. Eta bueno, hori existituko dela, ez gauzak asko aldatzen ez badira, baina gainera, sozialki ere, badago exigentzia bat, eta ez dut esaten, ba, kausa X bat entzat jotzeko, ze hori, bueno, aukeratu ezak ez zuta guai, baina jada sartzen zea, esken ere lengusinaren urteak dira, eta asko gustatzen zaio, orduan mesedez hau egin, edo taulakotan ikusten zea asko, eta igual, jendea za konturatzen daukazun exigentzia maila eta daukazun denbora eta prekarietatea eta zure baldintzak ba ez direla egokienak hori egiteko eta pandemian zehar geundenean guztiok batez ere musika ogibide bihurtu degunok akojonatuta eta bueno ansiedade handiarekin ba jendeak eskatzen zuen egotea beraientzat kontzertuak eskaintzen ez ordun ba horre ziren eta inoiz uste ez direla gure beharrak asko kontutan hartzen zakita dor zaudeten honek. Bai, eske gentea nik uste ez dara kontziente ese. Zu pentsetan basu musikari izen beharran fontanero basara. Zupadeko zu lagun bet fontanero, ezta? Edo ezagun bet. Zuk esatzezu esango, edo ez da paseu inoz bez. Ingotzezu mesezke nire lenguzu batek edo nire lagun batek, zuk ez dozuna ezagutzen. Etxe barri betingo deo, eta ingotzezu mesedez etzeko fontanerire guztie doainik. Porker ez mikola. Ba, ez dutzu ingo. Bueno, eske ez dutzu kurritu emereze galdetutia. Orduan, zaitzik galdetuko zu. Torko zera, tamongo ez dozu kontzertu bet, nire lenguzuen eortu betetzea delako, nik zuk ez dozuna ezagutzen, tamongo ez dozu kontzertu bet, eta ganera egual gure dut, ez dakiz ze kantaren bertzino bat itea jak estaz. Eta, ez dire konsiente, hori preparo behar dela, eta denborea dela, eta dirue behar dela. Eta, adibidez, disko bat osatzea, sortzea, horrek ze suposatzen dago? Ze igual batzutar guztu dugu, ez? Ba, denbora asko, burua uste asko, eta diru asko. Bueno, grabe baldozu diru gutxigaz, bebai. Bai, aia sartzen basara, estudio bat alkileu, estudio bertan egon behar da teknikari bet, produktoria badeko zu, ba, pagamu behariako, klaro, ordaindu behariake bakotxari, beran soldata do, danadalakoa, gehi estudioan alokairue, gehi gero masterizazioa, gehi gero fizikon atetan basu, produkzio guzti hori. Eta gero, ja azten basara kolaboratzen edo, edo dana dalakoa, edo firmeta bat zuzeiro bat emategaz, editoriala hori sakabanatzeko, beste hiri batzutan, ez dakai zer, horrek usetan apagaun berdire. Pagatzen dugu lan egiteko, hoi da... Bai. Bizkate suizida, baina hori da, ez? Zuke horan txetera dezue lan berria. Bai, egia esan, igual, lehen esan duzuena gaz, batzutan, oza, bi gauze komenteko otez, lehen komente duzuena, hori zelan batzutan eskatzen jakun asko borondatetik edo, ez? Eta egia da, eta nik gustatoria la realidade bat, eta oso kontu zibili behar dela horregaz. Baina gero batzutan iruditzen jaten nahazten diela lagun moduen favoreak egitea edo favorearen asuntoa. Eta adibidez,
ez dakit, gaztetxetan edo ekimen politikoetan edo igual momentu horretan apustu bat egiten dabilen espazio batzutan jotea, ez igual jende asko kezaten da igual ze prekario gaztetxe baten jotea, bakarrik afarien truke eta gasolina eta ez dakiz zer. Espazio horretan adibidez, inork ez du dirurik ateratzen hor egiten diren gauzen gaitik eta de hecho ez bakarrik ez duela dirurik irabazten baizik eta bueno, igual dau espazio horretan apostu bat bai beste nola baiteko, beste gizarte batera bidean lan egiteko eta igual zukor jotea, ba, igual kriston puntazo alda izan espazio horrentzako edo ekimen horrentzako edo proiektu bat zuri guztien jatzuna eta purbete bultzatzen laguntzeko, ba, proiektu horren barruen, ba, kontzertu bat, ba, horrek hausia bai ikusten. Osa, gurotezan, horre, igual diferentzia behar dela batzutan, osa, zer dan en plan, favore bat egitea, eta zer dan bestalde batetik, ba, zure alean ondik aldo zuipini, ba, hortik. Uh-huh. Eta igual fontanero batek, ba, engo deu espazio horretako uren asuntoa, eta igual beste batek ipiniko deu eltrizia. Osa, gure dut esan, bueno, eta gure aportazioa hori aldala izan. Eta gero bestalde batetik, ba, igu kontxe bat gula albume, eta egia da, bueno, gu, osa, kontxe hasi gara, garen talde bat gara, suerte handieko, ez dakit suertea dan edo baina, bueno, arte errak ikasio guzenez, eta deko guzenez lagun asko inguruen, ba, bueno, ba, deko guz baliabide batzuk zorionez hor, pues ez deko gula dependentziarik igual beste, ba, ordaindu beharra, beste gauza, disko bat grabetako, ba, gu grabe dugulako etxean, ez, edo diseinuak egiteko, ba, guk aldo gulako, alizien dugulako. Bai, hori behaztu inat, diseinua be, non okiten batzu artea, hori behar den diberriako. Bai, baina sare bat osatzea be igual garrantzitsua da, ezta? Bai. Kasu honetan. Baina beti prekarietatetik, azkenean irabazi gutxiago lortu aldozu, bueno, sare hori ez badauketzu adibidez, ez? Ez dakit irabaziak disko batek emon alditzun. Gaur egunez. Beste aukerak kontzertuak dien, zein da dauketzuen aukera hori? Osa, gaur egun, bueno, nik ikuste dutena, musikariok kontzertutaz aterat. Osa, kontzertuek espadekuz ezin dugu dirurik atara esertarako berez. Disko tatik atatzen zuen dirue osa, ez da zelan esan? Simbolikoa da. Eta, bueno, edo, esta, Spotify, eta horrek eusik YouTube, eta horretan eskutxas de no se cuantos mil, tal. Na, ez ebes. Osa, kontzertu berdu, sorten, klaro, pandemien, ezin da zu kontzerturiko, emon. Vale, pues... Eta luego, Mari Carmen, o sea, zein got. Ba, estekot dirurik, bai, autonoma naz, ordein den berdote zera kuota. Ze, beste usat, kontagunen eguna, igual kontagunen duen pasan den moral din bestakit. Espainian, zuk kotizaten dozu, kontzertu emoten dozu negunean. Orduen, zuk emoten basuz, imagineu, 200 kontzertu urte baten, 200 ez dozu emongo, imingo, baina, bueno, 200 kontzertu urte baten, ba, zu kotizaten dozu 200 egun. Beste egun guztiak, zu basauz, abesti komposatzen, diskoa grabetan. Disko grabetan dozu momentu, klaro, komposatzen zauz, grabe behar da, ez da gehizar, eta igual zauz denporaldi bat kontzertu komon barik. Osa, que zauz denpora guzti hori, ezer ordaindu barik. Baina, hilabete horretan, segidu behar duzu autonomen kuota ordaintzen gehi leku bat badeko zuen zaietako edo lo que sea, alokairu hori pagetan, gehi elektrizitatea, dodana delakoa. Deko zuen guztie ordaintzen segidu behar zu, baina zu ez hauze kobraten. Eta ganera ez duzu kotizaten ez ebes, ez dako balio bakarri baliotzo kontzertu emondozun egune. Frantzina adibidez, 50 kontzertu emoten basuz, 50 baino gehiago, ja urte osoa deko zu kotizata. Hemen bardin da 200 bemoten basuz. Bakarrik egunek bakarrik kontzertan dugu. Como que solo has trabajado ese día. Se beste guztie, ba, ezakit, ba, bizi garan lekuen beste guztie emoten dugu ez tala lana. Se de repente holan kaletik zua, eta, ui, baya temazo, me ha venido, así, pum. Eta ya está. Ta minutu bipasa, ta grabeta deko zu, ta Spotifyen dugu. Te jode. Bai, gero, osea, ez da mundu guztie bizolan, osea, dauz, evidentemente, osea, nik behar guztot analize beharko zala, zeintzuk dien olan bizigaren musikariek. Beste batzuk, dirutza bat irazten duriela, dauzela seio batzuk diela giganteak, eta dekienak
Mitxelesko kontratuak egiten dut esenak, de, osea, bai. Euskal Herri mailan. Claro, Euskal Herri mailan es evidentemente hemen bueno, edo beintzat bai, hemengo merkatu hori ez delako ez delako la koetekin ekonomikoa ateratzen. Baina ez dela guztion realitatea hori eta existiuten dela bebai itzelesko industria musikal bat bai. Que los músicos ganan mogollón de pasta eta eta hor mugiuten dela bai, España mailan ustezu baiet. Euskal Herria mailan, bakigu ezetz. Nik esan honetan. Bai, Espainia mailan, oso gitxi. Baitugu musikari guztiak, igual euneko amarra direla. Bai, bai, claro, evidentemente da oso gitxi. Baina, oza, gurot esan, existiuten dala hor, existiuten diela arau batzuk, eta existiuten dala esfera bat, non sartzen bazaren, benetan aldozula funtzioneu, eta bestela, pues, dekos bizizara zirkulo horretan, egu bizizaren. Bez, que espazio oso gitxi da, oza, bakarreta olekue, bi edo iru talentzako, gurot esan. Oza, eta presek aukeratzen bai. Dituzten bi hiru. Claro, eta igual hori lortzeko firme basu kontratu bete ez dakiz zein multinazional eskerrik asko. Eta igual ez teko zu gogorik hori behitzeko, ez da? Como bendertu alma diablo, bueno. Hori bebeste gatazka bat, ez dakin onioten basu esango txue, reprokatzako zu ezi, porque desu merdido, porque has tokau pa no sekien, edo ez dakiz zer. Horrek eusen bentzun behar dire, eta gero zu dinosu, ja, baya, jan beho jan berri zen gotestan momenturen baten. Baina, claro, multinozenolak sinatu, uste izain kontratu potoloa, eta esango txue, ba, hau lortuko txu, eta hau testei zer. Ba, claro, niri horrek bilurre moten doze. Nik urot izan gure abestien jaubeak izan gure dugu. Eta nik ez gure tortea, ez dakin hori, eta derrepente zatea bier. Ba, oin hasi berzarie, erderaz kantetan. Kasi la pegaiz mal, maz. Eta sinatu dozun ez hau, banek esango tu zerin, eta zuk oina hau inberzu. Edo oina inberdozue beste musika estilo bat. Eta, klaro, nik ez dugu gure arriz geuze, nik ite dut ez geuze, guk iten duz, ba, guk sinestuten duguna, guapo dauela, edo guri guztien jakuna, eta gube ondo pasetako, zeu, estantzean, zer, produktu bat saltzeko, nik ez dutenan... Nik espagot sinisten produktu horretan, bakarrik pentsatzen dutelako igual jente ari guztai alizango jakola eta saltzeko. Naturaltasun guzti galtzen dugu. Guztot, oza, horregaz dugula kriston meloia zabalduteko, oza, gero zabalduko guz meloi gehiago, baina horta dugula kriston meloia handie, porque irutzen jate egoera eskaz honen aurrean askotan pentsetan dugula profesionalizazioa dala elburue, bai. Es decir, profesionalizazioak konponduko deuela apur bat artista baten hori, ekoizpen prozesu ordainduta egotea konponduko bai, deuela egoera hori. Eta, a ber, oza, nik ez dut esaten, ez dut nik nahi kobre 0 euro nik iten dutena gaitik, edo, oza, gure dut esan, gauza bada profesionalizazioa herramienta moduen erabiltea, ba, evidentemente, jan behar dugulako zeuser, baina beste guzu bada, izan behar dela oso konstiente horrek ekarten dauela, behin azten zainan merkatu baten zauzenean, hor dauz lege batzuk, denbora batzuk, bai. Exigentzia batzuk. Hor duen, zure artea egon barko da horrekiko dependiente, eta hori da, bai. Osea... Bai, gainera, artearekin ez dator bat, ez? Merkatuaren lege guzti horiek, kuriosoa da, ez? Arteak badaukelako, bueno, ba, dana eraltzeko modu hori, ez? Eta orduan, sartzen zara zirkulo horretan, baina, bueno, claro, hor nun topau muga edo, bueno, limite horiek, ez da? Nik uste dute, bako, norberak beran limitek imitzen duzela, norberak beran kontra esanak deko zela, eta ba, norberak pentsa beharko duela, nora joan gure oten, zein medietan gure oten itxi, ba, industria honek edo merkatalizatze honek kutsatzea nire artea edo ez, hori norberak ikusi berdeu. Eta momentu guztietan, ze momentu, dozein momentutan aldatu inaldozu, zure iteko modu ebe bai. Eta kauen ikusi berzu zer konpensatzen zuen eta zer kez. Eta oso gatza da. Zaharraren kasua bada, Universalekin sinatuta zeuken kontratua eta utzin zauen, Ghost Recordsat sortu zauen, bera izateko, bere lanaren jabe, eh?
edo Andre. Osea, hemen kasutan askotan zatu jabe, eta... Guk hori, iten dugu bai autogestina, eta iten dugu... Zuek Belakorrekos. Adibidez editorial moduen, Belakorrekos editoriala, dau, sobre el papel, ez da editorial bat, ez teko infrastrukturarik. Ba, sobre el papel, ba, hori registraren duen izen hori, ba, imian lixetako, ba, ba, bitu ba, disko hau, ba, BMG gaz ataraku. Ba, BMG eta Belakorrekos, kolaborazion. Orduen, azkenengo hitze, beti deku guk. Eta orduen, abeste gurea dire. Batzutan, ba, badauz egun batzu, bat dinosuna, joe, agar firmauko, aquellos que nos dijeron este diseñ urtetan firmatzeko, eta igual ontzen egon nintzen, pues montan en el dólar, pues tampoco, creo. Tampoco. Igual beste era baten, igual ondo bizitzeko moduen, ba, igual bai, ez dakit. Ba, behitu, ba, nik guka postu erin du, eta, ozera, ba, bakotxak pentsako dugu zer gure dagoen, ez da? Ta, ba, acauen que es lícito y que no, pues lo que le haga feliz a cada uno también. O sea, acauen askotan hasten gara esaten sí, porque este no sé qué, porque este tal. Bueno, va bakotxa que berde buena ingo dego momentu bakotxean. Zue Katxalin, disciplina, lehen esan duzu, ez, disciplina kultural ezberdinak hautatu dituzue, ba, zuen lan hori, proiektu hori aurrera eramateko, hau elkartasun hori erakusteko da, ez zauen beste modurik, edo hori da zuen helburua, artea zabaltzea eta pixka bat. Guretzako albuma atara gendunan hori zen zen, oza, guk, ez dakit, oza, oso, adibidez, lan indogun jendean oso fanak gara, eta oso fanak gara, eta hasi ginenan abestiek egiten, eta, bueno, satxagaz egitea proiektu hori, elkarlan bat izen da, azkenean, biokure gendun elkarregaz lan egin, ez da, hori sortu zanean, eta ia sortu zenen ideia gure musika esala bakarrik zeuser audiobidezko zeuser baizik eta gure genduzela gauza batzuk imagineu eta egoera batzuk sortu eta satxagaz ingo gendula hori. Eta gero ja apunte zienean pues, Ander eta, eta Julen eta pues, ez dakit guretzako izan zen artea en todo su esplendor, ez dakit como alizetea jende guzti hori batu eta berze urtean dandanun artean ba... Basak, itiz izan apostu betin genduna momentu horretan album honetan, igual beti ez dugu funtzioniko lan. Eta, sobretot, lehen esan dutena, ba, eukitea jende dagoena prest por la cara, porque ha sido por la cara. Zure lan horretan parte hartuteko, ba, izen dagi esan, ba, ba, zait, placer handi bet edo suerte handi deko gula horre. Kolektibotasuna garrantzitsua da. Bai. Ikuste ezinbestekoa, eta olako lan batean, ikustete... gehiengoak ez dakila eta guk ere hor sartu arte ez ganekila zenbat lan dago norratzen eta ez duzu imaginatzen zenbat gestien bar dituzun eta zenbat pauso eta nik uste dut pues kolektibizatu behar dela ze bestela igual erotzeko arriskoa da gazula. Zakit. Eta igual gure artean bai gauzu konteu. Ze igual, karo, ez dakizu zelan iten diren geuzi asko. Adibidez, autonomo azten zaranean be, zenbat geuze Ez dakizu zer dan autonomo izatea berez? Hori bestu eskue irakatzi eskolan. Eta zer da autonomo izatea? Ba, puta mierda, ba. Baita ere, ordaintzea lanitiko. Bai, eurot esan, klaro. Legalitatean barruen, dirue ordaindu gure basu, seguridade soziala euki, ez da izan, ba, horretarako autonoma izatea baino azteko zu. Eta pago versus, ba, hilero... Ronda piku, 300 €, bueno, asko korretan basu, ba, gio, baia. Baia, hilero. Eta horrek gauzek gestionen berdire, fakturak, IVA, IRPF. Nik ez dut jakine zer hostian IRPF, niarte. Oso, indela gitzira arte, indela urte gitzira arte. Eta horrek gauzek be, guri hartan konteu, disko bat ateraterakoan, lehenengo aldiz ateretan zunean disko bat, bueno, onja aldatu da panorama eta gaur egun be diskoak ez dugu erosten berez, ez da? Eta igual, ba, internetetik erosi edo lo que sea. Baina, bueno, lehen, ba, etorretan zen duen disko bat, eta masterin egin behar da. Ze hosti da masterin egin? Eta pagau egin behar da, klaro, nonok inbertuz, esuk ez dakizu masterin egin. Edo deposito legal eta loko gauzak esaten maia. Eta hori, gure artean horrek gauze kontatea be ondo dau. Ze igual, esuk ez dakizu itzen, ikasten zu itzen, baina modu baten.
Eta gero beste batzat dinotzu, ba nik hau indot, eta ostia, ba igual moduri errezagoa da, edo beagoa, edo, eta bai, oso garrantzitu da gure artean horako guzio kontatea, ez dakiguz eta ez tozku zinok irakatziko. Nik egizan, enaz autonom, oza, ni enaz autonom eta ez dakit. Oza, ezin dut inberba, ez niretik. Ez nire, ez dut ezarrezan zuek. Baina egia da, kanpotik behintzat, emoten deguela, edo behintzat saldu izen dela, nahiz eta soldatapeko langilea izen, ba, bueno, ba, dekozula askatasun bat, edo behintzat, karo, artista asko autonomoak dire orden, ba, moteo zure denbora gestionetako, zure ez dakizer, no seke, dala kriston guzurre, porque da, soldatapeko lanan beste modalidade bat, igual ez dekozu jefe bat, baina, zara, oso dependientea, ba, hori, pague bartosun diru, egin bartosun burokrazia, bete bartosuz denbora batzuk, eta egin bartosun lan bat, igual, oso, gure dut esan, ekoizpen artistiko duin bat iteko, eta benetan garapen hori askatasunez egiteko ez deko zula baldintzarik ez autonomoa izen, ez zer, ez? De repente, empresarial ez ikizi berzu. Osa, sí, por la cara, ekonomista izen. Nerea Pérez de las Heras kasetariak zutu zauen. Eres tu propia jefa. Baina, katu eske, aidea esaten, ja. Ja, jarraitu behar degula, sentitzen, denbora batzu dauzkau. Ia da, denbora batzu dauzkau, eta, bueno, hori bakarrik, autonomoa izatea, eres tu propia jefa, pero en plan mal. Hori da, nera perezen las horas. Ez daten da buena. Gestionatzen tiempo, pero... Nik uste dute, eskatu bietzagula gure jefeari, mesedez hau lusatzeko, gure saioa lusatzeko, oso mota geratzen da, gauz asko dukun botatzeko. Baina, mentxe dukegu Andrea Aramburu prest, gaurko kolaborazio egiteko gure Andrea. Zuzea. Bildurtutaz daz. Zuzea gure jefe edo jefa propioa, baina en plan bien. Bueno, jefa, ez dakit pa. Zemuz. Ondo, hemen mikrofonuakin, pixkate burrukan, listo. Lasai, jo, hain nintzen adia dientzuten dana eta tela, hau da gai bat, zelusatzeko. Oesa marrunik, ez dekontatu eta pentsatu etenaren laurtik. Nik bez. Igual ingo deu, bigarren parte bat, bale, urrengo denboraldin, jefe izango dio, gaixo, berritxu, jarri diru gehiago, eta emetxongo geha ontazizketan. Pozpozi, bueno, labur, orain beste gai baten ingurun itzengo deu, eta lotura bat itxarren, bueno, nik badakit, lehena baipatu dezu ez, nola batzutan, ba, eskaintze dituzuen kontzert, ba, kausa solidario baten alde, elkartasun pixkatekin, eta badakit, ba, Olatz Salvador, zueke izango zaten oski, baina, bueno, bere kasu dakidan ez, ba, hoxe aipatukoet, zuke lanin zenula, kolaboratu zenula, gaur aurkeztean atorren taldekin, ez da? Izan Inurri edo Inurri proiektu da, nahal mezu pixkata zaldu zertan datzan. Bueno, bai, ni egon nintzen, bueno, eta horrela zagutu nitun, bereik nerekin harremanetan jarri ziren, Instagrametik, eta kontatu ziaten pixkat, ba, minbiziaren inguruko proiektu bat dala, kontatu zian nola sortu zen, sortu zuenak, bueno, bere senitarteko bat minbiziagatik hiltzan, eta ikusi zuen, ba, hori zegoela oso, bueno, oso estalita gizartean ez direla ikustarazten minbizia pasatzen duten pertsonen, bueno, bai estetikoki, bai ze prozesu gogor pasatzen dituzten, eta ez dela sozialki bat ere zaintzen jende hori, eta bueno, ba horren arira aurkezpen bat egin nahi zuten elkartearena, eta galetu ziatenea kontzertua demango nuen, ba, noski eman nuela, eta bueno, ba, egia esan oso unkigarri izan zen niretzat ere, orain badakit jarraitzen ari direla bertsosaio musikatu kontzertu denetik egiten. Edoia Surmendikin, eta bar. Hori da, eta gainera orain Helenita gure bihotzeko tabernaria dago bertan, eta mendika musu bat Helenita, beste guzti ere bai. Ba hori, ba kriston lan egiten ari direlako ikustarazteko, ba hori, bai beste programatean aipatu genuen buruzoiltasun hori, edo bai bular baten, bular bat ez izate horrek dakarren estigma hori, eta bueno, eta gero baita beste mila gauza sozialki ez ditugunak. Bai, hain zuzen, laguntza pertsonal da ekonomikoa ematen duen, modu ez profesional baten, eta diru ebiltzeko hainbat ba, olako ekimen sortzen dituzte, sare handi bat daukia izkenen sortu duena, bueno, berez biltzen die Irati Miren eta Julen Eiarramendi, eta bueno, berarekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta berak azalduko dugu, ba, zergatik Inurri.
duela lau urte nera ba bizia ziltzan, nera ba mar urte zehuntzan gaixo, eta hasieran bularreko minbizia duki zuen, gero berriro bularreko minbizia, eta azkenik metastasia. Orduan, ba nik urte guzti hauetan bai identifikatu nituela behar batzuk, eta bueno, banekan gogoa portatzeko zerbait, ba, bueno, banera banengatik ez, nik beti esaten dut, nera ba, bueno, june egin zala, baina indarra hemen geratu zela, orduan indar hori pixkat baliatuz, ba inurri sortu nuen. Bai, eta sekulako indarra dauke emakume honek, harrigarri da, eta oso politxe da itxen duen dana, eta, bueno, pixka bat galdetu nion baitare, ba minbiziak berarekin dakarren tabuaren ingurun, eta hause da, ba, Julenek diona. Esango nuke gaitabu badela ba beldurrara egiten duelako, minbizia bera eta inguratzen duen guztiak beldurra ematen digu, eta horrek eragiten du ba gai oso tabu bat izatea, eta bestaldetik esango nuke ba ezjakintasun handi ere badagola gaiarekiko, eta horrek eragiten du ere bai ba bueno tabu izatea. Gainera, ba, bueno, interes batzuk ere badaude hor minbiziarekiko, eta horrek ere ez du bater laguntzen. Hoxe da beak diona. Eta, bueno, pixkatxoa eta orkestu nahi nizuen, baita ere zapikoloretsuen proiektue oso politia dalako, zapiak hauetxe dira, nahal mazu iriki, bestaldetik. Eta, bueno, ba, olako zapi bat erosten dezun bakoitzen, minbizia dauken pertsona batek, beste zapi pertsonalizatu bat, edo, bueno, beharrei egokitutako beste zapi bat jasotzen do oparitan. Orduan, bueno, ba, olako ekimen piloa daude, baita ere, ba, aipatutako bertso saioak, orduan, bueno, ba, norbait udalen batek ordezkari edo balima da, ba, hotxein, jarri harremanetan inurri taldekin. Kriston eta, proiektua benetan jarraitzekoa, eh? Hoi da. Eta ea denon artean, ba, mundu, ba, ez dakit, politxago bat eta elkartasun gehiagoko mundu bat sortzen deun. Eta hoxe da neraldetik dana, baino gero jefen gana jungo naiz, eta esango diot, aizue, guazen itxea, beste saiotxo bat honen ingurun, zatik anbakit oso azkar jundala dana. Eta esateko gauza asko dituzuela, ezta? Bai, egia esan, oso motz geratu jaku. Baina, bueno, gauza asko dauzko kontatzeko, eskerrik asko, Andrea. Bai, zuei. Eta proiektu berezi hau ekartzeagatik, jarraitu beharreko proiektua. Katxalir, eskerrik asko. Zuberi. Ze azkar, pasau dan. Oso azkar. Ez duzko emoten porain. Ez da, emoten, ez zertako bez. Hena, beste bat, esateko geratu behar. Ezen beharreko entana. Bai, ez da. Beste behin guztiekin afari bat, eta hori ja, bai. Eta hori ja, ziko gara dan. Agastintzen, pim, pam, pum. Neskak, eskerrik asko zuei baita, Olat. Zuei, jore. Mila esker. Zuei baita, mila esker hortxe egoteagatik eta datorren azter arte. Agur. Gaztea.